Azaroa, zientziaroa zikloan gaude, gaurko hitzaldia badakizue dano zein dan, urrengo ostiralean izango dugu klasiko bat, guretzat klasikoa dana, bertako ekintzaile eta ikerlari gazteak izango ditugu, holtza gainean, Ainitze Sala, Nerea Albarran eta Xabier Zurutuza, bi ekintzaile eta ikerlari bat. Eta 29an amaiera emango digu ziklo honi, eta bertan izango dugu Fernando Plazaola. Unibertsoaren historiaren ezaguera gaiaren inguruan. Benetan gai oso polita eta gainaz beak asko maite duen gai bada. Bestalde, hitzaldi guzti hauek normalean gero ere ikusi ahal izango dituzue YouTubeko geure helbidean. Horre folletoan daukazue helbidea zein dan. Eta besterik gabe, gaurko ekitaldi honei, solasaldi honei, hasiera emango diogu. Bueno, bertan dituzue, askok ni baino desente hobe ezautuko dituzue, ez da? Alde batetik Xabier Muriel eta bestetik Xabier Aldanondo, bi Xabierrek. Bueno, Xabier Muriel jarduera fisiko eta osasunaren zientzietan doktorea da, eta noski lizentziaduna. Kirol errendimendu handiko masterra eta osasun espezialidadeko masterra dauka baitare. Bueno, txirrindularitzako uziko entrenatzailea da, beste hainbat kiroletan ere prestatzaile bezala izan dugu, eta gaur egun Movistar taldeko errendimendu arduraduna da. Beste gauza askoren artean, bueno, eta gero enpresa bat daukazu baitare Iruñan, eta bar. Baina, bueno, hasierarako nahiko izango dugu, ezta Xabier. Eta bestalde Xabier Aldanondo, hemengo askok ezautuko duzue, baiarakoa ditugu biak eta Xabier ziklista txirrindularia izan dugu, txirrindulari profesionala, bueno, olimpiadatan egon zinen, baina amateur bezala oraindik ez da, olimpiadatan profesionala juten ez ziranean, eta gero beste zenbat urte, bost urte, 11 egin zen itun, ez da? Bestea beste, 6 baita. Bestea beste, turra eta giroa egin dituzu talde horrekin. Eta besterik gabe, nahi dezuenean, hasiera emaia zuen. Txaldeon danoi. Hainbeste titulo gein petzatzet honek desente ondo todea dauko da situazioa eta hobeto xeo pasatzeten. Etzekeati. Txaldeon denoi. Nondik noa, otzei bilbidek Movistar talde honetan hasi aurretik. Bueno, azkenen txirrindulari izan ditzen, 13-14 urtekin hasi eta 23 urte bitarten, peio hor ikusietelen. Erdipurdiko txirrindularie batzutan ona, bestetan txarra, eta ara azkar ikusi nuen, profesionalizate hori, zue bezala ametsa zala, baino zai ezala, eta, bueno, gustatzen zaiten mundua, prestatzaile ban eugen ordun, etor mendia, oandik laskaun zaitzen dola, eta gustatzen zaiten bere lana. Ordun, hoxe ikasi nun, beha bezalaxe, eta neon talden osportunidad eman zidaten jarraitzeko, zuzendari eta prestatzaile. Eta, bizi hauntza eta honea, ez da erresa izan dana goraka, eta bere batxeak izan ditut, baina, azkenen gustoko lanen eta gustoko lekun. Erdipurdiko izaten, oso ondo etorri zitzaien, zati bezala, ez ondo ikasi gogana. Hoi, esaten dira, azkenen akatsak ginez da gaizkinez gauzak gehiago ikasten dela, eta egia esan, ez naiz kexa. Eta baina naiz urte batzuk hemengo taldetan, ez? Bai Euskadin egon nintzen, eta gero... Bai, hori izan zuten, 23 urtekin bizikleta utzi, eta 23-kin karrera bukatu, 24-kin ja, sub-23 mailan esaten hortan, 30 urte arte, eta hor 5 urte nintzen ia ziklismo gabe, enpresa bat neukelako eta ezin nun. Eta 2015-en, Jon Odorrizolak, otxintzian, berriz bueltatzeko, eta azkenen gustatzen da txirrindularitza zan, da neuken enpresa utzi, eta txirrindularitzan hasi nintzen, Muriasekin, Euskadi Muriasekin, handi Kajarruralea, eta Kajarruraletik Movistarre. Eta Movistarren, zein da gutxi gabe delana? Lehenengo urten sartu nintzen prestatzaile eta zuzendari, eta gero lehenengo urten aurreko urteako eskaini ziaten errendimendu arduradun, Iban Belaskokin batea, Iban Belaskore Gipuzkoarra da, Arrasatekoa. Biok taldean izan ginen, kuriosoa da, biok sub-23etan batea izan ginen, eta biok errendimendu arduradun Movistarren da, izena handia da, errendimendu arduradun,
Eta batzutan erantzunkizunare, bai, porque azkenen errendimendua dana da. Ondo irtetzen badek, beste batzun honez eta gaizki etortzen badek zuen ardura, ez? Bai, baki futbolen nola izaten dela, galtzen donen entrenatzaileen kulpa eta irabazitakon danak onak. Bai, lanan parte dek eta azkenen holaxe hasten dugu. Eta ze amatetu zuen, ekipoko txerrendulari guztik? Ez, nola, banatzen dezue taldeka ekipoa, o kalendario egitezue, o... Bai, ibandani gaude buru bezala, eta daude talden 8 prestatzaile fisiko, 3 nutrizionista, 6-7 fisio, 4 mediku, orduan pila bat jende azkenen... Eta zuek hori organizau pixkat. Bai, bi talde die, mundu mailan mutilek 30 diela eta neskak 15 diela, orduan 45 txirrindulari die. Orduan, mundu mailan zehar urte guztin zerbitzu emateko jende asko behar da atzetik, lasterketa guztitan, eta guk pixkat hori dana manejatu behar. Bai, kriston enpresa, ja. Bai, uste guri jende Movistar esaten da, baina Movistar berez ez da enpresa. Movistar da babeslea. Enpresa da Abarka Sports, eta Abarka Sportsen, ez da, 120-130 langile daude, orduan horren manejo guztie. Bai, gutxi gara guzti Proturreko talde indartsu guzti bezala, ez? Bai, izango nuke presupuestoan arabera juten da noski, baina gu gaine izango gara gutxintako dauzkunak, egida azkeneko urtetan aldakuntza handi bat eman dela, baina gutxina geanak izango gara, eta hortalde badaude ia doblatu egin diutenak, jendeko purun. Eta gutxi gara bera nola antolatzen zuen? Esan nahi diat, kalendario oso zabaladek, karrera asko itxituzue, korredore asko dauzkezue, zatika itxituzue, espezialista dauzkezue, nola juteko di? Bai, bida, nik uste hor argazki bat prestatu betela, honek, esatzen duen. Hori da, hau aurtengo, urrun urteko kalendarioa da, bida, pixkatea gutxitzi zuet, baina noski dana pentsatu egoten da, ez da erresa, hemen adibidez, egongo lieke, mutil taldeko 30 txirrindularik, pentsau, gu kalendarioa hasten gara Australian, urtarrien hasieran, da bukatzen dugu urrin Txinan, mundu guztin zehar lasterkatzen dugu, askotan 5 lekutan batea, zergatik hiru frente esaten da mutilek eta 2 neskak, orduan bastanteko lioa izaten da, eta dena antolatu behar da, zati azkenen karrera bakoitzea bere zuzendarik, bere fisiok, bere prestatzaileek, bere oidana antolatu behar da. Eta esan da bezala, temporaldia izaten da urtarriletik urri bukaera ja. Orduan, guain, azaron da abendun, hortxe biltzen gara danala antolatzen, eta atzo bukatzen eginen argazki bada, adibidez, non, hemen txirrindularik egongo ziren, barkako zuen, baina izenak ez daude. Orduan, zein azten Australian, zein hasiko dan hemen Mallorcan, nor jungo dan Valentzia, nor jungo dan Omanea, gero Emiratos Arabes, eta numerotan dago zuen nola nahi deun astea bakoitze, zerotik 10 ze indarrakin, ze mailakin, noiz deskansatzen duen, noiz ez, orduan, hoi dana oain egiten. Baina dakizun bazela, txirrindularitza arriskutsua da, erorketak egiten die, lesioak egiten die, eta oso politia da hemen, baina gero realitateen askotan hankaz gora jartzen da dana, eta berriz berregin, da lan asko dago hor, bai. Eta horrek uste izkiaten numerorik ikusteko, oain, suposatzeek laizter entrenatzen hasiko itukela, gehoz eta azkarrago azten zigena, gehoz eta lehen hau, eta behaiek nola ikin dizkie, datok pasatzen die egunero pasatzen die dato, zuek bialtzen dizkio zuen entrenamentu, behaie bedeka saibiltzituk. Bai, hori azkenen esan da bezala 8 prestatzaile gaude talden, nik prestatzeitut 6, gutxi horara prestatzaile bakoitzek emateitu 5 da 7 arten, eta, oain kalendario honekin, egutegi honekin, prestatzaile badaukuen nun egon bardien bakoitz eta nola egon bardien, bilera asko itxetxeu noski, eta jartzen diteu nola nahi deun bakoitze eramatea, oain abendun beste konzentrazio bat ingo deu, eta testak eta ingo itxeu, gure akutsi zuet nahi bazue, eta prestatzaile bakoitze egiten duna da, zein bardon idatzi,
zuek pixkat ulertzeko pentsatet txirrindularitza ezautzen zuela, baina ez dauke zerikusik beste edozein kirolekin, zatik adibidez futbolen realen danak Donostin bizi dira, Donosti ingurun, o lo que sea, eta dan juten dira leku batean entrenatzea, balonceston, lo que sea. Gure hontan ez da leku bat, bakoitze bere etxen entrenatzen do, zuke Movistarregatik fitxatzeagatik adibidez aurten Eritroa fitxatu dugu. Horrek ez dauke zertan etorri behar Iruñara, osea, horrek bere etxean entrenatuko du, bueno, de hecho Italian bizi da, Europako partean, baina euskal txirrindularik estatu batuarrak, Austriakoak, de todo, eta bakoitze bere ingurunean entrenatzen du. Gero klimatologia eta alturan da behi da, moitzen diela. Orduan dena online iten da. Orduan idazten zaie online zein bar duten, eta horrekin gero guri bueltan etortzen zaigu, analizatzen dugu, eta egunero beraiekin ditzaiten. Eakutsiko izuet nahi bazue, txirrindularitzan sartuta ez zaudetenok, igual ez duzu ezautzen, baina guk erabiltzen duen plataforma, hauxe da, Training Peaks esaten den bat. Famosona jarriko izuet, hauxe, batek ezautuko du. Orduan, adibidez, Lombardiako astea, ala. Ikuste zuen bezala hor, egunero ze inbar duen, ze serie inbar dituen, ze serie ez bar duen, horri idazten diogu, beraiek daukate potentziometro bat esaten dana. Potentziometroa da, potentzia neurtzen duen gaio bat, gero galdetuko jazu, pentsatzen dut. Orduan, iten duen gehiena registratzen zaie, eta zuzenen, gaur egun internet bidez, igo iten da. Orduan, eozin entrenamentu, hemen adibidez, nik jarri dio serie horiek, ikusi ezakenik, dena, erokeri bada, baina bueno. Nundik atea dan, noa jundan, mapa ikustezu hor, haukaro Italian txeon, Lombardia baino lehen, mendatea igodon, kafeako gelditu dan denbora guztie, osea, dana ikusi dikeu, eta, datu pila bat azkeu, pila, osea, gauza gehienetatik datu pila, orduan ditzen deuna da, entrenatzen duen dain, beraiekin ditzein, da, zemuzun da, sensazioak bestea, eta orduan juten geha, hau eguneratzen, eta gero lasterketa igual, lasterketa analizatzen da dana, eta ikusten da, eta zerrein dan, da, bueno. Zuekin konfiantza handi eukibarko dikez, zati hori nahiko estresantea dago estela, da? Nik uste... Egun edo bialtzea zeiten deken, ohituta zedegia horta. Garrun etortzen danak baki, juveniletatik gola datoz, orduan badaki nola dan, importantea konfiantza irabaztea prestatzaiekin. Zatik, gure talden obligatuta, gure talden ez, uzik obligatzen do taldeko prestatzaileak izatea, ezin du kanpoko batekin, orduan, zure errendimentua norbaiten esku jartzen duzu, orduan, konfiantza irabaztea zaila izaten da, eta kosta egiten da. Eta taldez aldatzen ditukenen, dato danak behak ematen zitu baita, zuentzak egiten ziek. Adibidez, Alex Aramburu, lengurten di prestatzen du, guain kofizia junda, orduan dana arrastratzen du, eta kofizen hartuko donak, indon guztia ikusiko du, gu berdin hartzen diteunak, induen guztia ikusten dugu, eta zer nola ijon, da dena. Eta fitxatzeko garaien zuek, adibidez futbolen egiten die rekonozimiento mediko egiten dien hori, zuek kontu neukitzen dituzue, ze entreno indizkiken, ze dato emateiken, aparte ze resultatu zeuskiken, o ze adintzeukiken, o lo que sea, eskatzen diozue zerbait? Erabat, beste grafiko bat hor bauket eakusteko, izti nahi zen. Preparauta ematen dize hola. Txarla gehiagi. Gugeak kapaz, egiten dugu, induen guztia hartu, eta analizatzen dugu beraien balore hobenak, analizatzeko gaigea balore horiek. Baina hori fitxatu aurretik? Gaurren fitxatzen eskatu jendiek, eman ire akzesoa, eman ire fitxeroa. Haudek, eakutsi zuten training pixenek, eta eman ire training pixenek. Beak emango digik fitxatzeko. Karo, manaierra gaurren horreneko gauza bixe ematen die. Haudek bere karta de presentazion, orduan guk horrekin, azterketa asko egiten dizkio. Eta haudek adibide bat. Guk adibidez, hemen daude denborak. Orduan, honek esan nahi do, segundu oberena, 5 segundu oberenak, 10 segundu oberenak, 30, hola, 6 ordu arte. Hor gorandare, gure ekipoko
10 hobenak, eta hemen beran 10 txarrenak. Orduan guk analizatzen dugu, eta seitun ikusten dugu gure talden barrun, ze denboratan izango da ona, eskasa, o erdibidekoa. Orduan hau ikusi dutzen bezala esprinterra ez da izango, zatik 10 segundu baten da, bastante eskasa da. En cambio, 10 minutun, pentsaz 10 honetatik askoz gorago da. Orduan, ja badakiu, ja seitun ikusten dugu, Ze mailatan, ze potentzialekin daun txirrindulari bakoitze, orduan bastante seitun ikusten dugu. Gero beste faktore pila bat egon zeizkiek, aurreno atzen ibiltzeko, baina, bueno, kualidade behintzet. Askotan galdetzen digu, datukin bakarri fitxatzen deun da, hau eukin bar da, ni motorri bali madau ez da hau ateratzeik. Eta hau dena potentziometroekin ateatzek? Hau potentiometron datukin. Eta hau dena ikatea daikek hemengo gazte batei? Bai. Eta orduan jakitzeikek errez asko aukerak euki zeizkike, no ez? Hoi pasatzea guri askotan, pentsatzen jendek ez da, aukizto naek, eta hau oso naek, eta zehan da, bale, ekarri, behiratzen dek, eta esatek. Gauza da, nivela. Azkenen, esan nahiat, irabazio ez da inun, eta nivela zeintzan, orduan, karo. Baina, hau ondo eukitzek ez du esan nahi, geho karreran ona izango nahi, geho karreran ondo ibiltzeko, geho behar die, batize burue, teknikoki ona izan, ebikin ondo ibili, berokin ondo ibili, pila baga dauza dare, hor kontatze ez dienak, orduan hau bakarrik ez da parte handi bat. Ja, baina, bueno, suposatzen dek, hau ez baldin badukekona, ez aizela ibiliko. Alperre, hoxe. Zati, horrengo besta bat, gauzak ondo intzitukena, ez? Orduan, gaur egun oso neurtu ezeok, bueno, gauzaek progresioare, bai, gero pasazilekek, moment, normalen horrek, holako esprint bat daukena gora ez teki joko. Normalen, bakizu ez dakizuen, azkartasuna o velozidadea genetikoa da. Entrenatzeko oso gutxi oten da. En cambio, resistentzian geixo oten da, aukera mejoratzeko. Orduan hoi, sprinter batek hau ez bali mauke, alperria ditzea. Baina, bueno, hemen margen gehiago oten da. Orduan, hor ikusten dugu, zenbat entrenatu duen, ikasten egon da noez, dedikatu da noez, badu jendea kadetatik era bat dedikatu da una honta, eta ikusi daure justu esateko, honekin etxeok. Eta gero, segun zenbat dedikazio, zenbat ibilideken, somau daikezu progresio eukiko diken ez? Bai, erabaten ez, baino bai. Bai, geho batzutan gelditze gaitu gara, hondik honek azten, seitzen dikita pentsatzen gunan ez ez. Adibide pila bat zedek, kadete juvenil afizionatutan oso onak, eta gero ez progresa hain beste ez, eta beste batzu urtetik urtea pixkanaka hauetzen. Bai, hau adibidez dek, azkeneko 3 urtetakoa, baina hoi grabatuta bali mauke, ikusitzen di hau, nahi den guztie, ze progresio da markin. Ikusitzen di hau urtea ze mejora eukitzen nahi dan, eo azkeneko 2 urtetan berak aihon, azkenen hoi ikusitzen da, eta normalen urtea, 3, 5 arteko mejora bat izan txekek, 3, 4 urte arte, baina ikustemek azpitik 10 iotzen jundan norbait, esatek, hau azeleratzen jundek, orduan, bai. Azkarri baziko progresio, igual. Euneko juvenil batek, juvenilitatik euneko 15-20 bat mejoraik, baina hortik gora ez. Eta juvenilitan ja oso eman da balin badau, Oaingo gazteok ez baziek ez, Pogatxoa da Benepoel da Vanderpool da hodik ez baziek. Hodik eskema puskatzi zi. Hoi lehen jarri juten hortan, engoituan, euneko 10 hortatik danen gora, esprinen ez, baina besteen, baina hoi utziko like erditik gora, astakeri bat. Eta esan de potentziometro hori bizikletan ematen die. Nun ematen di bielan? Bielan. Gehiena bielan. Bai. Horren grafikoik ez te jarri, baina azkenen potentziometroa indarra neurtzen duen erramienta baek. Orduan potentziometroa erabiltzen dugu intensitatea neurtzeko. Zuen garaien hasiko joan pulsometrok erabiltzen, behan duxo hortxe. Orduan pulsometroa adibidez da intensitate. Gu azken entrenadore baten nahi do jakin, ze egiten nahi gehan gorputzen. Entrenamentua bialtzen deunen, ze intensitatean entrenatzen nahi dien, ze puskatzen nahi den, metabolismon ze aldaketa duten nahi dien, jakin nahi duen ze austura duen hortan. Eta orduan intensitatea neurtu imarrako.
Garai baten dikentzen, zemuzko entrenamendu iritu zaik, batetik 10 saiak eta oso gorra, tal. Gero pasatu ziren, pulsometro eta ja abantze bat izan zen. Pulsometron arazoa da oso variable dela. Kafe bat hartzen badek, pultsoa gora. Ez bai loin, pultsoa gora. Deshidratatuta balin bau, pultsoa gora. Nekata balin bau, pulsoa bera. Orduan, errore asko zeugek. En cambio, intensia potentzia bidez neurtzea oso presisoak. Orduan, gehiago biltzen da, esan dakoa. Potentzia neurtzen dek, indarra aplikatzen den, eozin lekutan. De hecho, inventatu zituen, zapatian plantillatan ebai potentziometroa, baina geoken duen zituen. Pedaletan badare, bielan badare, atzeko erruedan ebai, orduan, gehientsunak bielan izaten da. Katen ebai, ez? Katen bazean garai baten, baina ez zion. Azken gehientsunak bielako. Hor indar torsioan neurtzen duen galga bazeok, eta hor indarra neurtzen dek, eta potentziak indarra bidera biadura. Esaktua dek. Oi, oso. Diferenti zeudek batzutati besteta, eta bazeke hau, adibidez gurea, gu daukuna, bazeke uneko 2, uneko 3 gehiago markatzen dola. Nio beti berdin. Osea, ez tekin baten, uneko 5, beti uneko 2, uneko 3 gehiago. Orduan, gu fitxatzen den norbaitek, seitun esatek, nola naunda ez, lasai, uneko 2, uneko 3 goitikoa. Baina bazeke hau, bestek adibidez, Ineosek adibidez aurten ez dut esango izena, baina eukion potentziometroa, bersio berri bat izan da, eta desesperatuta ibili. Desesperatuta, porque ebikin gaizki markatzen zon, berokin kiston... Ja. Baina, bueno, oire, erraminta bada, eta egiten da kalibratu, eta kapaz gehi ikusteko kalibrazio ondo daun, ez, da, baina bai, askoz, pulsoa baina askoz presisoa da. De hecho, etorkizuna izango da, Alberto Horti dago, baina azkenen, barruntze pasatzen dan neurtzea. Zegu, kanpon zeiten deun ikusten dugu, baina barruntze pasatzen dan ez dugu ikusten. Orduan, bueno, adibidez glukosakin ja kapaz gehi ikusteko, pintxatzen dugu, eta diabetiko bezala kapaz gehi ikusteko glukosa nola juten dan, baina ez da nahikoa. De hecho, baina urten, negun erabili behar dugu ja aparato bat, partxe bat bezala dela, neurtzen diuna, izerdien nola ijo, laktatu nola ijozten, dana momentun. Baina, aida, oan dio ez da... Aldaketa asko. Eta oain izan dekeda potenziometrona eta talde batena eta besten. Junda, bueno, beste gai batean ihoke, baina txirrindun potentziometroak esan dek aldaketa hundik batetik bestea. Txirrindun bat zeok aldaketaik, o diferentzia ontzikek talde batetik bestenea, edo iruditzeza danak iguala ziekela. Ez, anekdota bat kontako jat, adibidez, kajarrualen neonen, txirrindu marka bat aldatu ziren, eta biali zizkien bizikletak, eta gu Muriasetik pare bat txirrindulari kajarrualea fitxatu, eta etorri joan, eta esaten ziren, bizikleta hau etxe bilek, kajarrualeko, hau etxe bilek bizikleta hau ez ibiltzen, da, ibiltzen esan nahi ez dela aerodinamikoa, indarran transmisioa, okerragoa dela, orduan, intentsitate berdinekin, abiadura gutxigo lortzen zuela. Eta, klaro, hori nausiri esaten dionik, nola izango da posible, bizikleta guzti berdine die, oitxorrada die, tal. Eta belodromoa junginen, testak egitea. Eta ikusi genuen, Muriaseko bizikletatik, harta, intentsitate berdinen, batekin juten ginen 45, 5 uste por hora, eta Muriasekokin 47 por hora juten ginen. Horren, kilometro terdiko diferentziazion bizikletan bakarrik. Osa, pentsa uste diferentzia oso ondi dara bizikletan, oso. Gero egi da, hor burruka latzak izan izkian, taldekin, noski, bizikletarrekin ezin txalebili, ez ginela, ni errendimerendu ardura duna, nire eskuzeon resultadoa, eta nik ikusten duen genduzken bizikletak, eta, karo, patrozinadorea, eta, burruka hondik izan izkian, orduan. Eta lortu benean gehientsunak beste bizikleta batekin ibiltzea eta baina izerdi pixkatekin. Eta esaten nianaek, World Tour mailan, idek, 18 talde benetan, bazere diferentzi, baina ez ditu gain beste. Bazerek, Eta holako diferentzie komponentek, kasi ia denak antzeko gamatizki, ia igualak. Komponentetan etxo gain beste, baina adibidezok diferentzia hundie, moitzen dan guztien, erruedatan, eta batez jendek ez dakila, tubularra, autobulesa, o kubiertan. Hor, izugarrizko aldaketa handek, izugarrizko. Erruedatan gehien bat. Errueda baino kubiertan.
zuelen garai baten tubularrakin korritzen zunen, 19-21 tubularrakin, hoi da, bueno, ez dakizunak, errodan zabalera, eta presioa bibiltzen ziren 8-10 baretan, 12 baretan batzutan, lertu beharren. Eta gaur noa egia korritzen, 28-30ekin, zabaleran, osea, pentsau. Eta 4 barea, 4,2 barea, osea, eta igual, hain ez esaten, lehenko tubularrekin egokin, intensia berdinen, 2-3 km/h diferentzia daula. Hor gau, mediak ikustea, guain, eske dana materialak izton diferentzia indo. Hor, adibidez, ez dizut esango talde bat, baina lehen urten guantzio, bazen guelturren tubularrekin nahitzen zen talde bat, eta gu bestek esaten gino, ez die probau. Eta izugarrizko, txerrindulari bazekien, atzea eta jostela. Eta, bueno, garai zarreko legeko nagusi bat zuten, etzin aldatzen, eta temporada bukaerako lortu zuen erruedak aldatzea, eta ja, hobetu intzien, emaitzak. Esplikatze dira, zeatik gelditzen dugen atzean. Bizikleta zaharra zeukiat eta... Izugarri notatzen dek, neonek, hartunian, neonek hartunian bizikleta erruedagokin, da, nire biden, lehen atatzen banean media 29, oain 30-31, errueda berdin. Eta nahi kontraititzi deat eta... Inba. Eta gehiodek, egiedek, gaur eguneko zikloturista batek o afizionatu batek, hain dala urte batzu baino askoz media gehiago ateatzik. Ez te bakarrik materialana, gauza askoituk, baino... Baina esan nahi diat, gauza askoituk eta preparazione bai eta tal, eta zikloturistan godabera asko egontzik, baina igual entrenamientu bat, afizionatu batena, o profesional batena, o lo que sea, etzeo. Ez gu, adibidez, pentsau ezin geha joan, azkenen kontratu potenteak dauzko txerrindularik, eta gu ezin geha joan hauntza esaten, hau bintzak, eta hola, inbarrazkeu esperimentuk, azken esperimentuk laboratorio bat izango bali, zela, orduan hartu, kontaminatzen duen variable guztik endu, eta hortako juten gara belodromo batea, kondizio berdinetan, potentziometro berdinekin, bueno, esperimentu bat izango bazan bezala, eta probatzeik gauza desberdinek, eta datukin juten gara, hau, beida, hau, iri hau, zatik hau, bestela responsabilidadea ikeragarri da. Probatu gabe ezin dugu, esan honi, hau intzak. Segun ze etapa bizikleta diferentek iltzizkie? Lehen bai, baina goan ja ez. Zatik... Bat, janoako besta mendiko etapantzat. Gauza egor, bakik pixu minimo bat eukibardie bizikletak, uzin lege, inorrek ez ditunak ulertzen, baina pixu uzin lege da, 6-8 pixatu bardola, minimo. Horti bera ezin da, da merkadun bado bizikletak horti bera. Seguridade arrazoi ba bezala, seguridade arrazoi bat izango zen, torsioario zeak eta zehar, baina beak pixu erabiltzen du. Orduan, pasagin ustean zapatatik diskoko frenukin pixukin ituan. Orduan eintzien, hasiera hartan bizikleta harinagokin, eta beste batzuk aero esaten danak, azkarrago zienak eta rigidugo zienak. Orduan ibiltzen zizken aerok goraka eta, aerok janon eta harinek esaten zana. Mendiako. Harine izateko, pixuek endu bertzeio, kuadroi batez ere. Eta kuadroi pixuek endu ezkeo, karbonoak entzen zaio. Orduan, rigideza galtzen du. Orduan, indarrak lateralki jenduanen, kuadroa doblatu jende, eta indarra galtzen da. En cambio, aerok oso rigido dituk, eta lortzen nahi dituk, teknologian abantzekin, aerokia, 7 kilo ingurun sartzea. Orduan, ez zukoa kolorik. Orduan, ia danak aerokin jutetuk. De hecho, Bismak aldatzen zian, da azkenek urtean ez dik aldatu ez, arrez? Erruedak aldatzen dituzu ez, batzu perfilatu xio, baju xiok. Hoi bai, porque aizen arabera, alboko aizen arabera. Baina, horre urrongo etorkizuna izangoek, danak perfil altukin, lortzen bai harintzea, azken, harintzen arazoek, lehen ez eta rigideza galtzen dela. Eta rigideza galdu ezko indar transmisioa okertzen dek. Orduan, alde batetik irabazten dekena, bestetik galtzen dek. Teknologiekin haitu lortzen harinagok eta rigideza mantentzen. Orduan... Eta desarroiok hasi antzeko, bez? Oso menditsu egoz badek bintzet? Desarroiok zuen garaien, baina bastante gehiago erabiltzen ari gara, baina.
Zatik, zuek 23, 25 eukiko zuen pinoia, balima zeuko zuen. Ez, 21, 22. Pues, 21, 23, eta gaur egun 33, 36 egiteak horritzen atzen askotan. Baina, claro, egiten dugu azkenen platoa ondiko eukitzen dugu, eta batez ere bielak mozten nahi geha, baita biomekanika historiagatik, orduan desarrollo ondiko behar ditugu. Orduan, desarrollo ondi dauzkeu, eta deskao, lehene imaginatu, zuen garaien materialarrekin gauza handi batek asko pixatzen zen, baina garre lortzen nahi dituk, azkenen gauza rigidok eta harinak itea. Eta aparte, nik pentsatzea entrenamentukin lortuta izango ekela, gaurko txerrindulaik askoz adinago juteituk, ez? Ez, azkarra juteituk, baina harinago ez, media horreotek. Lezuen, 90, 95... Gude garaiko bideo batzuk ikusteituk guain, da txepazo batzuk ematen zuten. Aldapa gora bai. Etzuk ezuelako desarrolloik. Etzuk ezuen desarrolloik, orduan aldapa gora kadentzi oso baju ematen zenuen. Udazia normala, eta mundu guzti hola ibiltzen zen. Baina janon kadentzi hona ematen zenuen. Orduan, guain mantentzen dek, bai janon, da bai goraka kadentzi pixka gesten dek, baina asko ez. Eta kontraelojetako ja, aerodinamiko total, ez? Zuen talden bat zeok ardudanen bat kontraelojetako bakarrik. Nere lankidea, biok errendimendu ardura du gana, Iban Belasko bea ingeniereak. Orduan, beadek taldeko ingenieroa, eta beadek materialan desarrollon nahitzen den marka guztiki, material desarrollon, handetxo guain oita bosten, urrungo astelenen zuritxoaz. Aizen tunelea, kaskoa mejoratzen jutea, eta Ibanekin nik jutena izan launtzen, nik errendimendu ikuspuditik, behazeatik, eta hor limitazio euskeu markakin, esan nahi, guk adiez gure marka da kanion. Eta guk ezin dugu, ibili kanionana ezin dan, ezer. Orduan, beraien ingenierokin joten geha, eta burruka nahikin, gu bizileta hona dukeu, baina hobea izan dik, eta burruka nahitzen geha. Orduan, eta hor belodroma asko juten geha, eta lan asko. Hor adibidez, txirrindularitza gustatzen bazaizue, ez da gitu hartu zeaten, oan dela 2 urtetik, txirrindulari raia batzuk ematetuela hemen mangatan. Ez da norrai fijatu zeaten. Eta galtzeritan, bai, raia batzuk ematetue. Zugarrizko bentajea jendik horrek. Horren guan dela 2 urte hasi ginen hori probatzen, deso lehenengo izan ginen. Bueno, gezurre, hasituan inglesak erlojupetako erabiltzen, tontakiri bat ematek, baina ditu raia batzuk hemen, besotan, eta azkenen vortex bat iten die, eta aerodinamikan oso... Eta guk ingenuan adek, txirrindulariko erropa directamente, baita kompetitzio gore horrekin jarri, girun hasi ginuztean lehen gurten, eta bain ja, etxok uelturreko ekipoik, ez daukena raiaduneko, eta jendeik pentsatzen dik dala estetikoa, eta ez, erabat. Kasko gehiago, xelebre xamagateatzu ikusi. Bai, eske horretik, bain adibidez guk kaskon bastante atzea gerek. Bastante atzea. Orduan horreatik batzek, aizen tunela, kejagaituk. De hecho, kontaz egiat hemen, baina guk adibidez mundiala irabazio sub-23a, Iban Romeokin, eta ez dik eman gure taldeko kaskoa. Porque, eske gure taldeko kaskoa bazean etxean irabaziko. Pentsa ze diferentzia daun. Eaman dik, UAEko kasko berdine. Eta kontatzen baiz, UAEk zenba krono irabazitun da horten. Daukuen kaskoa izugarri edek. Orduan, Oier Lazkanokin bai, olimpiadatan, Nelsonekin bai, taldekin ez daudenen, beste kasko bat nola erabilieiken, eman die kaskoi goberena. Orduan, gu baziki hau, gure kaskoa ez daula horren mailan, neurtu itiulako azkenen da. Eta, burrukak, kaskoa egiten donakin, esan inberdioki, ire kaskoa ez tekona. Eta, diru inbertitu behar du, enpresa die, eta diru inbertitu behar du, eta, kosta egiten zaila asko. Eta erropakin da, berdin? Berdin. Erropakine horre ze asko zeok, eta batiba eudaldi txarra zeokenen da ez, eta... Bai, azkenen guk suertea diau, gobik Espainiko badek, marka baek, baina oso aksesibleak eta oso aurreratuta zeok, eta guk esan dako guztu izentziuk. Esan diatena mangana, raiana, beste marka batzutan kosta ikendek, oidana aldatzea. Eta adibidez, esan dekena, holtzakin da erropa klabea, Orduan, nibeleko erropa ez balin badau, pentsa hor, 2000 metroa 0 gradutan aldapa bera hasi behar dekela, bustita ez balin baukek erropa ona, Bai. Frente pila bat zeuzkagu irikita, ikusteken bezala. Azkenen,
Politiek, baina ez zuk egin inoiz bukaerak. Zati, aurten ningu jo kaskon bat, kronoko bat, ateako beste norbait, eta hobe hengoik. Orduan, eta venga, eta segi, eta holaek. Baina, bueno, azkenen, hola, esek, eta berriz bueltatzen kronon, adibidez nahi esaten die, juvenil batek, Gipuzkoako txapelketa irabazi, etxikan nungo kronon hain ez esaten, Nik aurreneko gauza bizikleta eta kaskoa behidatzen diat. Porque basegiat bizikleta eta kaskon ze diferentzi daun. Astakeri bat. Bizikleta eta kasko bati bakarrik, erdipurdiko batek irabazi zeikek on bati. Oposizioa nola dauken. Kronon, Karreteran beste gauza, baina kronon posizioa eta materiala dituk... Edo posizio eta molda beharko dek baita beha. Zati, pitzen badio oso aerodinamiko, baina gerriko minez usten badek motikoa, Hoi gare baten asko pasatzen, Zue gontzen sufritu zinen, Zatik, orduan, jentzan, beraino jarri maniarra, eta eman horrez. Gaur biomekanika egiten deu, eta gero belodroma juten geha, ikusten deu, aberze posiziotan, normalen ezin badu estutu, moitzen hasten die, pila bat, eta kejatzen hasten die. Orduan, bidatzen deu balantze bat. Estutu alduen maksimon, baino aerodinamikona. Biomekanika noski ingo diozu eta nahi, bakoitzegia hori eukiko edabakita bere posizioa zein deken, baina ala ere behitzen diozu, ezta? Bai, bueno, azkenen hor talde bakoitzek bere zehazuzkek, Bere sensorekin eta... Bai, zeuke hau sistema hiru den grabatzen dona, eta bai, biomekanikan kiston abantzea hande, zuen garaitik pentsa, hola jarri esku eta maniarra iristen txan, eta plomada belaunetik, eta hartateo, gaur egun kiston aldaketa handek. Baita esango jat, jendek pentsatzena baino importantzi gutxigo daukela, adibidez esan diaten bezala galtzerdi batzuk, kiston importantzi velozidaden, biomekanika ez tekain importantea. Jende pentsatzen di biomekanika batin, da doble ebili bardala, eta biomekanika deko oso importantea ez lesionatzeko. Pentsau, azken gesto errepikakor badek eta gaizki balin badau, lesiok, antzizkek. Baina errendimendun, astakeri baten ez balin badare oso gaizki. Ez, aerodinamikan etzuk? Aerodinamikan bai, horri aerodinamika esaten txua. Horreneko gauza egiten diona, esigin, tankak ondo jarri, eta bakizue zapateian azpin dukitzen duek kala izeneko gauza bat, horre egiten du hanka alde batea, bestea, aurre atzea, oidek importantena, baina behin hankak ondo jarrita darena, gero jute gaitu gara aerodinamika, maniarra beste pelikula bai. Maniarra beste, tetxo maniarrak egin dizkiau gaur egun 3Dko teknologiakin, bere apoio guztikin, da, bueno, beste histori baekoi. Baita, gaina aldaketa, diferentzia asko ikusten zieke kontraelogetan, batek ematen di manilarra oso altu, beste beraxo, manilarrak eta egeozta estugo gaiziek sartzen. Bai, azkenen hor bai ikusten dela ze talde daidan lantzen asko. Gaur egun danak, baina danak igual ezin die esan nahi datenaek. Bai, igual ekipoko 4-5-ekin. Hori dirun arabera. Hori dirun arabera, ekipo 4-5-ekin lan egiten die eta bestek aldan bezala eta ikusten dek esatekena batzutan. Baina ondo dihoztenak normalen liderra dienak, zean gehientsunak, 3Dko maniarrak, ondo jarrita, astakerin bat ikustek, frantses talden baten hola, baina gutxia. Zein mejori iruditzen zakdekela, azkenek urtetan aplikaudekena bizikletan? Asko, azken progresio bat izan degala. Zuen garaiti gaur egunea, nik usteat, interneta beha izan zala horrenekoa. Interneten, niko batzen naiz, etorrekin entrenatzea initzela, astelenero, lazkau etorri barnean, deskargatu ingenuna, pulsoa ikusi, da, bueno, da hor nuitzen ikenean. Fasez, bialdu. Pentsak arreun momentu, iotzen die, bukatzen die, da 2 ordoko itzketan nahi gaituk. Hau nola, zean da, eta sensore pila bat zeuzke hau. Horrek aldaketa. Bizikleta makina bezala. Eske asko. Potentziometroa. Erruedak. Ez kuadroa beha, igual. Eske ez txigat, dana. Segun noiztik baita. Bai, azken... Kadapiek. Evoluzio bat izan dek, azken... Kadapiek ekentzea izan zian hona. Zuen, apentsa bandio kalaken, zeitzen dira, hori inorrek ez dira aldatuko, baina
nik usteat esan dira alenen. Arintasune mantendu, rigideza mantendu hori oso zaiek. Azkenenen gaur nik ustezkeo garai bateko bideok eta ikusi ditu bizikletak nola doblatzen ziren. Orduan, gaur ja holoko iketzeok. Orduan, bizikletan bertan progresio bat izan dek. Diskoa izan duan progresio bat, baina ez errendimentun, baizik eta seguridaden, polemika asko denoan. Kambioa beha de... Batez ere izan dek kuadron forma eta bizikleta aerok ibiltzaia mendiko puertotan da dana. Ta, esan dinbara jendei, bizikleta aerok, zati jende geho, eosin nahi dik telebistan ikusten duna. Eta bizikleta aerok ez ditu komodok. Hain rigido dituk, zuek ulertzeko idek kotxe bat suspensio gorrak inbezela. Eta hemen ditun Donostia juteko guztie dardaran, bizikleta aero gola dituk, oso gorra dituk, oso maniobratzeko zailago dituk, kompetitzeko oso nahi dituk. Lehenengotako aero kendu intzizkidean. Bai. Kendu intzidean. Ez zidealako puertok eta jaisten asko kurbatan alde ikentzialako. Eta merkatutik kendu intzizkidean. Guk adibez lehen urten turreako bizikleta berri hartu guenduan aeroa, eta txirrindularik esaten zien, kiston difentzizola aurrekokin, guaingo hau bai manejablea zala esan ez bezala. Ostra, hau bai. Flexible guai. Ezke bestea, esatekena, asko kostatzean dominatzea. Orduan, horekaoik bilatzea zaiek. Eta guain, karo, lortu dienen hoi, inorrek ez dik, nahi beste bizikleta eskaladora, ni nada, danak aeroa, azkarra guai, eta gainetik komodo xoek. Baina alare kaleko batentzako oso bizikleta gorra ituk. Orduan, nik beti galdetzen dik zertako nahi dek, eta eositzak... Baina amezketa junta etorriteko hona ituk, Hortako bai, baina lau postor dibiltzeko, eositzak eskaladora bat, eositzak beste tipoko bizikleta bat, igual dik eta 1 por hora, xoa bego jun, o beharko like. Hala? Teknologikoki inventoik handina lau postor du nik etxeko, ja motorra dek, Bai, motorrak jende, ata etxeiken jende pila bat ilaunduzio gateatzen. Horre, bazakik badaula polemika izan ziela. Motor batzuk, pelotoi barrun da, eta azkenen... Bueno, ez zidean azaldu ez da, bakarren bat azaldu zian, baino, hori bestela bai izango ziala... Bueno, jakintzak. Eta, bueno, motorra utzita, oain ni lehengon batekin izketan, da ja harrituta gelditu nintzen. Talde guztik ematen dezuia sukaldariek, jangela, furgoneta, koltsoiak, eta sukaldari eta jangela ja janai ematen zigo kriston importantzi ez, hori saldu nahi die bain? Ez, alaek. Azkenen, ez diat esan, baina adibidez txirrindolaritzan egon da revoluzioek ondina nutrizio izan dek, azkeneko 5-6 urtetan. Hau eskaiek asizian dana, osea, ez dek... Bueno, lanpren gara jo momentzen kozineroa, baina eskai hasioan behidatzen, pixkat lan guztik egiten, ze detaile guztik, marginal gains esaten zinak, ganancias marginales, detaile guztik analizatzen da, detaile guztik mejoratzen da, hainatzetiu dana jungaituk, beak estankatu indituk eta batzuk pasatu indizkie, baina nutrizioa izan dek, klabe izan dek, azkenen era bat aldaudek entrenatzeko modue, entrenamentu jateko modue, karrera aurretik bitarten da ondorengo modue, eta gaur egun guzti euskeu lauko zinero, ez gaitu gaiatzen karrera guztiak ikusiek, 5 frentetan urte guztien zehar ez gaitu gaiatzen, baina lasterketa importante guztitan kozinero eukitzen diau. Euskal Herriko itzuli nezik. Zati horreten gaituk ondarribin da sukaldarik nahi du nahi jentziuk gure guztua eta guk esandako guzti jentziuk, oseak horretzeok problemaik baino, bai. Eta nutrizionista zeuskau 2 mutiekin da baneskakin, eta haik esaten zieko zinderoi zein bar dion, bakoitzi zeman bar dion, zehan bar duen, zeman jan bar duen. Bakoitzei. Menu egiten die, bufet tipo bat egiten die, 3 zeakin, da nutrizionistak esaten zio, pixa egiten die, zehan bar duen, zer ez? Nik beti esateat, azken bizie gorra, gaina, txerrendoreina, porque... Soldaduzka baina okerra, Nik beti esateat un preso en tercer grado bezala diela, zatik kontrolata zeuzka, guztiez, ze entrenatzen duen, lo ematen duen, nola egiten duen dana hori kontrolatuta zeuke hau, obligatuta zeudek, aparato batekin loitea, eta ikusten jau ze kalidadeko loa daukuen, ze mal loin duen, zer rekuperatu duen, zer ez duen rekuperatu, variabilidad, la frekuentzia kardiak asetzen zaiok. Orduan,
Nik horregatik esateat oso gorraek txirrindulari izateak gaur egun, porque buruz esatekena, eta janari pixa egiten die, eta alde bere itzalduko ie aparatua, eta behar duena, eta nahi du zerbeza hartuko ie, baina beak asko egiten bai hoi, kompetentzik ez egiten, eta orduan gaur egun talentoti bakarrik ezin die, bizi, lehen txirrindulari asko bizirik joan talentoti, ona zielako, gaur egun imposibleak. Hori, den hain behagazeok, egon nahi badek, eta gero asko zabaldu dekelako. Lehen Europa maiantzian batik bat, eta Amerika pixka bat, baina hain eozin lekutati azaltzen zaizkik. Zea, datu bezala guk hain Nairo berriz bueltan txok ekipon. Nairok esateik, beak hor, haber nola esplikatzei zuten ez dezuna gulertzen. Gu potentziometrokin neurtzen dugu, potentzia batiotan neurtzen dela. Eta aldapa gora, importantea da, batioik bere pixun arabera. Claro, ez da iguala, 80 kiloko batek eunitea, o 60 kiloko batek eunitea. Horren batio kilo esaten dugu. Hor numero bat zeon, 6 batios kilo esaten dana, izan intensidadea. Horren onak zina bakarrik, ordu erdin joan kapaz 6 batios kilo iteko. Eta Nairo esaten txuk, jo he ganado un tour a 6 batios kilo esaten duna. O jo he ganado un giro a 6 batios kilo. Eta Froome girabazen jutu a 6 batios kilo zien. Lengurten, Vuelta a Espainian Lagos de Covadongan bukatu zan etapan, porque hoi izan noan, zera, Mirador del Fito jo zien, 25 minutu, 6 batios kilo, pelotoien 80 tipo pasatzen, a 6 batios kilo. Osea, pentsazak, lehen irabazitzen zien, oen dela 10-12 urte, 6 batios kilo egin, da oain 80 dauzkek pelotoien hoi jenduenak. Horun... Entrevista askotan azaltzen ziek, estoy moviendo más vatios que nunca. Estoy mejor que nunca, estoy moviendo más vatios que nunca. Eta, bueno, gero karreran, Nairo zemuz ikusi zuen aurten zuek? Bueno, negik, a ber, irabazteo ez dio ikusi, baina, bueno, giro neintzian etapakin da, kombatibo. Bere biziko rekorrak indizkik. Osea, irabazten zuen baina azkarrago junde gaurten, baina ikusiek, no jundan ala? Hoi potenziometro gaizki dauketela goek. Euneko biko errorea kalkulautare... Oain salduko diogudi nahi doik. Ez, arazoidek, Nairok ez dola balio. Esan nahi atenaik ez dola, osea, bere hobenene, Lombardian bezala ebilikoek, 15 ingurun, da pixka mejoratzen 10 ingurakoek, baina ez dik, ojala, ekibukatzen ez, baina ez dik iritsi behar besten mailaz, porque ez... Nairo fenomeno bat, osea... Izan noan, da... Zan nahi da, bueno, beste gehia... Alare, Nairoa juten, kostaintza jo asko aldatu nutrizioare. Eta denbora bukaerako mejora emandik, eta urrun urteako nutrizion aldetik nik ustia saltoa jo behar dola, eta bere numero hobenetan engok, ez de gaiako hobeneta, baina inguratu engok, seguro. Etapanek, ez da importantzi bat, jozu ez janei, eta ordu edo, ipinita batzuk ematen dit txuleta bat, ez? Garai bakuitzen zer jan behar diken, ez despistatzeko. Etapan eukitzen zuen kontaktoik pinganilotaz aparte behaiekin izan nahi dira, bere datok aiatzen zaizkizueko txea? Hoi, probitutazeok, ezin diau. Probitutazeok, ezin diau bere datuk zuzenein ikusi. Hoi, bestela hoia izan erokeri bat izango. Azdela, seitasun edukiko dien, ez? Bueno, saiatze gaitunek... A ber, azken horretik gu jute gaituk askotan karreran, direktore izateko, hau saiok, hau bestea, goatu jok hau, aber nola ikon, aber, zatik, nutrizionistak estimazio bat itendik. Estimazio bat itendik, hau olatakoek, hau jamarrokek, hau tal. Txirrindulari izan gauza politiek, bakik kaosa batzutan salidatik ematen dela. Horun kaosoi sortzen danen, nutrizionistak erakutsi direktori, hau jetxi esatela, zean, da orduan, hor burruka eukitzen dira, o alrebez, uste baina asko soabego juten dela, hor, oain zuek ulertzeko, juten dituk, bere estomagok aguantatzen don, karbohidrato guzti jaten. Hortago, entrenatu iten di estomagoa, aldan karbohidrato guzti jateko. Orduan, ni beti jendei ulertzeko, azukre pakete bat hartzen bazue, azukre pakete bat hartzen bazue, 500-600 gramo hartzen ditu eunero karreran, Osa, pentsatu ze azukre bila hartzen duen. Eta, gero, bueno, estudio egin dieta, nola, erretzen duen dana, ez da osasunen kontra, ez doa, baina, eske, astakeri ba, Hori haitunean, ondo ibiltzen zideken hauek, asko zedekela, estomago asko aguantatzen ziekelako, eta beste batzun estomago etzikelako gai aguantatzeko hainbeste.
Oidik, orduan ikusi deunaek, azkenen zientziakin ikusi deunaek, ez baek entrenatzen etxen, gero ezin dekela, eta metabolismoan da fisiologian adaptazio desberdine diela, entrenatzen erabiltzen baeko ez. Zuen garaien, oan, udik ez, janik ez, da aldan urrutina hau, eta oain hor sortzen dien adaptazioak erabat desberdine dituk, hor sortzen zean, bueno, grasan erabilera eta beste historia batzuk. Eta garreun saiatzen dekenek alrebez. Azukre atope eta azukrekin entrenatu. Eta, baino, pentsazak ziklista batek, egunero pentsatu barroke, bi hartzen entrenamentu, nutrizionista zesan dit, bale, orduan 3 gel, 5 gel, hau, zuek askotan ikustitzu telebistan bidoia eaten, hala? Udik ez, udea ematen du, baina bigarrena janari, esaten da. Janari likido hartzen du. Orduan, janari likido espezial bat, demostrauta dauna, azkarren absorbitzen dola gorputzek. Orduan, Bukau hortuko bezala, ez? Arnasa hartzeko denbora ikeia sartzen duzu. Hoi investigazioak ekarrik. Azkenen ikusiek bukatzen da momentu 10-15 minutu arela, gorputzek emandoko guztie, hartzen dola. Orduan, hor, de hecho, gauza more bat eaten die. Azken jugo de cerezaek, eta ikusialako idala gorputzek rekuperazioan aurrena hartzen dona. Adibidez, bero haiken donen izotzak inezit, ikusi zuen berdine. Bukatzen die eta rekuperazioa eta 6 temperatura gestea, izotzeztan sartzizkia. Kubotan da sartzizkizu eia. Bueno, gu jaten hobeto ibiliko ginean kubon sartzen baina, Baina jana asko aldatu Zati, adibidez, txirrindoleri zarrak faltan botatzen die, boiok, platanok, beste azean, da, eski gaurren boioa eta platanok digestio emardik. Orduan, digestioa lentoa, orduan jute gaituk aldana digestio azkar batekin odolea juteko eta odoletik muskulu, aldan azkarren. Horren zatiat, buruz dek azkenen oso gorra txirrindularintzako. Zati, hori dana aguanta binbeik, Esan nahi diara, entrenamitu danak neurtuta jana, neurtuta oea, neurtuta. Bai. Ez, azkenen, de hecho, arazotako bat oidek, lertu jendiela buruz. Eta mantentzen nahi ditu, poakar ikuste, zue disfruta jendik. Disfruta jendik ontaz, ontan bizizik. Nik disfrutako nik, kola idazita. Bai, baina igual ez, zatik, behak baina arte talentutik indizki gauzak, baina baina aldatuek, eta hasiek dana pixatzen, dana zehatzen, ondo egiten gauzak. Idaztik bitarten. Bai, baina buruko aguanta emartzio garrire. Eta nola ikuste ditu baingo gazteok, pasatzen ziegela ja 18 urtekin? Progresio eukiko die? Danetizok. Txikiat, adibidez, danetizok. Azkenen gu gaidez Iban Romeo 18, 19 urtekin pasatu genian. Baina ikusi genian entrenatzen zona normala zala eta progresio handi bat ukiko zola. Eta urtea, pixkanak ahungaitu gigotzen, da urten aldala seguramente buelta handi baten sartuko jau. Eta bueno, beste batzuk ikustetuk, 18 urteako Topea jota. Altura konzentrazioak egiten, nutrizionistak da entrenatuta, orduan margenak, hor adibidez bain Espainia mailan ondan txirrindalari hobena, Hector Álvarez, butilloi gu nahi genean, zatik, baina ez teago aukera, ikusten dek entrenatu duen, da bere haitede, como Dios manda. Eta etxe gutxi ez entrenadore geukitzen, ez nutrizionistak geukitzen, ez eta 10-12 kilometro indizki, garai baten bezala, eta mutile izan dek munduko rankineko lehenengoa. Eta, hori ikustek, hoi pasain die, treke aia, porque, danak ikusi, ostras, buruko aguantatzen baziok horrek adibidez kiston progresio bikoik. Eta fijatzen baiz, mundialen etxegat ikusioan, kiston pajara rapazean. Eta ikustean nutrizionistek etxeukela, porque gaur egun pajarak ez zituk, zehatzen. Perico Delgado que esateik, el hombre del mazo, eta diku, el hombre del mazo era en tu época, porque ya gaur egun pajara bat harrapatzeko etxo nutrizionistek atzetik. Oso despistauta zei. Noizipen bai, baina zuen garaien askotan ikuste joan, gaur egun oidanana oso neurtua izaten dek. Bueno. Eta odon ze, nundik uste jungo itukela azkenen, zuen ekipon ze lantzen dezu, ze espero dezu lantzea, ze korredore uste gintzikikela mejorie. Perfil diferente zeuzkau, azkenen zeuzkau, Jon Barrenetxe adibidez. Universitate de karrera bat ikasten nondek, kajaurua lantzen bitarten, da oso gutxi, berezeako gutxi entrenatuik, eta jalen gurten salto bajo zean,
eta aurten beste salto hon jokoi, porque azken guaintxok dedikatu, beste batzuk, jazetoztek, hola, orduan, txikia, famoso Pablo Castrillo, bueltan 2 etapa irabazita, esaten bai gehiago imardola, irabazizian, kondizio espezial asko menituelako, mutile ikustek eta analizatzek eta berde, zeo? Berde. Osea, itxiko zeukek dana. Osea, ikusi behar. Esperantza bentze sortzen dik. Bai, esperantza ondia sortzen dik, porque eske galdetze jo gauzak eta etxekik erdie. Etxekik nutrizioz, entrenamentus, aerodinamikaz, aurrea, itzen zanakin. Horrek esperantza emateik. Eta beste batzu berriz, itxetebeekin da, bueno, ja, amerikanoa zeuke hau, harrekin etxeo, ja gauza gehiago itxeik. Robota baino hauntzago, dana neurtuta, dana zeatuta, eta esate, hau hortxe hongoek, 25 urte zeuzkeek, baina eske, ja, esprimit, eta zeo, limoia bezala era guztita. Konzentrazio gepila bat itxizki, ez? Altudan da hori dana. Bai, azkenen... Eta horita juteitu genen, taldekin jundade bakoitze beden entrenamentu itxie, odana bat egitzetu? Normalen guk talde bezala 5 itxizki hau. Eta, joke aparte, bakoitze berek itxizki, porque 5ekin normalen bakoitze 2 itxizki urten. Eta batzutan koinzitzen dik, osea koinzitzen, konbokatzen joke ekipokin, guk ja bizitzen dio bat oain martxoako, bestea giroa baino lehen, bestea turre baino lehen, bestea turre eta buelta arten, orduan, oita konbokatzen jo, junbardienak, baina bestek, oita mardituk, orduan berek itxizki. Eta taldeki juten dienen, 2 talde itxizki hau, grupo marrun, da bagoitze bere entrenamentuk, eta... Edo oso kuriosoarek, jendea, lesiotatio, kaidatatio, lo que sea, pasatzeizkikela 2 hilabete entrenatzen, eta punta azaltzen dekela karrera. Hori lehen etzian bate ematen, lehen karrera arabera, jendea jartzen zian forman baita. Adibidez, broma bezala lehen, de hecho, hor jarri zuten hortan, numero bajuna 7 edek. Osea, 0tik 10 da nola daren, da numero bajuna urte guztien 7 edek. Osea, lehen garai baten hoixoan, egasen dekena, karrera eta ondo jartzen jutea. Aurten, gaur nahi azkar jute ju geozin karreratan, jute malimaiz erdipurdi, txikitu itxez. Orduan, jak jendeak karrera eta etxe jokin horri okurritzen, Mallorcan erdidezente saltzen. Entrenatzea jutea, ez? Ez, osea, ez di bukatzen karrera. Hain azkar juten dituk ez diela bukatzen karrera, ez da hobenake. Osea, que, de hecho, pasatu izan zaio, oain dela aspaldi, ikuste gundula ze ekipotako jendea guan dio, zar eskolakoa zen, eta pena pasatzen zizkien. Eta, pasatu zaiekena, pixkat txirrindulari zarrago, guain 34, 35, 36 urte eusken txirrindulari hori, ziklismo berri honek gainetik pasaituela. Eta batzuk adaptatu dituk eta bestek ez. Hori, aldaketa hundie, hundintxona, notatu diau pandemitik hone, azkeneko 5 urte hauek izan ditu, kriston aldaketa, ez, ekipo guztitan. Bai, azkenen... Taktika ze bai, zatio, lehen taktika zian, hartzen da sailkapen bat, pandemin aurrekoa, eta aiatzeituan, kontador daudanak, pudito daudanak, 10 laun, puerto baten, kriston etapa gorra, eta esprina eta danak, 30 segundun barrun sartzeituan. Eta guain... Usteat ez daula arrazoi bakarra, arrazoi asko darela. Lehenengoa, ziklismoa globalizatu indala. Eta azkenen markak, inbertitzen nahi dien markak, internazionala diela baita. Adibidez, lehen txirrindulari inguruko markak izate joan, diru dauken norbait, baina txirrindulari hoia, etxikia zer, normalen. Gaur egun ikusi, Red Bull, Lidl, osea, haitu sartzen markak, orduan, markoik eskatzen die azkenen... Arabek. Arabek, telebistan egotea, osea, lehen zendik irabazen zizken esprin espezialako, eskapadak, o lo que sea, betiko ekipo txar zea, gaur egun telebistako minutu bakoitze oso baloratu ez, orduan, markak ez die barkatzen ez zeotea telebistan aurren, orduan, nik ustea pandemin, danak gehitu ginela eta gehitze horrek pentsatzea egila. Eta jende asko bere unegorotik ataoan, pentsatzen jarrituan, eta pandemitik honea, eskeztek ez zerra erregalatzen. Osea, telebistako minutu esateana... Eta oso azkar ziroztek.
Eske inorrek ez dik erregalatzen. Lehen adibidez, igual eozin bueltatan salida itean, eta 3-4 atatze joan, bakik, eta beste lasai, hoi gaur egun 20 patatik igual baten bitan pasatzen dek. Bestetan, 2 ordu egur baten, eunero. Eta gero puntu asuntua. Ekipo guzti puntu behituzuela. O guztiko batzuk hiltzet. Bai, adibidez, ni sartu aurreko urten, Movistar gesteko zean egonoan, zorinoan, da adibidezka, guri presio asko sartu dugu, presioa, nahi gabe, puntukin, eta karo, azkenen normala, Igeste malin baiz maiaz, azken daukeken patrozinadaren bisibilidadea, beste badek, eta azkenen mundu mailako enpresaituk, interesak komertzialaituk, eta sare sozialak besteat neurtzen didana. Eta gainen zeudek, vigila hoiti. Bai. Osea, esan nahi diat ez tekela juten ua eta gogoa ematen ziokelako didu jartzikela, eta vigila hoitikela zer resultatu ateatze izkie. Urte bukaeran izugarrizko informeak uste izkie, ze impactok izugarri izaten dek. De hecho, kuriosoek, baina txirrindularitzan guri beti akusten txuk, turre temporada guztiko 75%. Osea, beste zainok visualizazioetan da komertzialik izpuspeitik. Osea, pentsau, zatik ekipo guztik turrea. Ez tek ekipok behar nahi duela, baizik markak nahi die, danak turren egotea. Porque dek, euneko 75% ikusten dana mundun ziklismoa, turre dek. Eta handik atzea, beste guztie. Eta txirrindularitza gustatzen zaino dana ikusten diau. Baina mundu mailako jendek, turre. Orduan gau. Saiok irezai ez tekela eman behar ire hobena turrea, ozean, zatik, karo, azken... Haute lasai ibiliko zate puntu kinez? Handik ez. Oain bai, geroxio igualez, baina... Ez, de hecho, hau indian planifikazio guzti hau... Hortan pentsatzen zikok, azkenen... Ales falta zailu. Ales 1500 puntu bintzizkean lehen gurtene. Ales zian puntu gehiena zeuzkean. Ez, Enrik aurrena, gero Ales, gero Iner. Eta, faltan botako izkeu, seguro. Ekarri izkeu jendea, ingoituenak, Alex da oier, 2 faltan. Batez 700 puntu, bestek 1500, 2200 falta izan. A ber, hau ez matematika bat, urte batean indituelako ez dik izan nahi. Urrungo urtean ingoituenik, baino gaitasun edo geni, bai. Bueno, ekipotik aldeitea bere esku erontzeikik, baina ekipoko fitxajetan zuek ze ikusi gau guze? Zuzendari gazkene ikerik, direktore kotxea amateikenak gazkene zeitik. Karrerako eunen, arrei ustentzieko horredorik eta horik maneja behar zituk? Ez, lan asko egiten dio. Bi galdera indiak, lehenengon bai. Osea, batez ere, zein ez esaten? Esan diatena. Gau, azkenen manaierra jo nausiri saltzen ziek dana. Osea, pentsauz, egunero zenbat txirrindularit, danak mundu gobenak, danak hauzetorrek, danak. Hau ez tek ikusi, hauzetorrek, horren guri tokatzen zaio, kriba, behitatu, ikusi, hau bai, hau ez, hau. Eta berri zatek, hau behatuiak, eta batzuta interes komertziala zerek, eta bale. Eta horren, guk ez ematen txauzea bat, ramilete bat ezatean da, eta geho aukerak eta jefe egiten dik. Baina, azken aldin, ondo. Eta renovazioetan berdin. Renovazioetan esaten duk, hau bai, hau ez, gorra izaten dek, azken oso gorraek, baina erabakik hartu beharra zeudek. Zuek, oain momentu enten ekipo kantera ez dauguzu ez, mutile eta mitzet. Ez, teskantan ez. Zuek adetetan. Juveniletan, esan nahi nean. Adibidez, lehenko hasten master baten klase ematen da futboliero joan danak, detzen ulertzen nola talde bat ondeiken goin baian, azpin ez daukena taldeik, gala? Imagina realak ez daukela, ez juniorrik, ez azpiko taldeik, ez arrez, ziklismon talde asko zerek, baina ziklismone futbolen bezala, asituk ja fitxaje, 16-17 urtekin, eta azkenen obligatuta, eta pentsatzen diat, 2026ako sortuko dala, proiektu bazeok, eta garatzeko asmoa. Orduan, azken merkadu obligatzea ikelako, bestela esan diat, Hector Alvarez bat, trekea jundek. Ez daukekelako desarrolloko talde bat, kabida emateko. Bueno, 2026ako gu bazeuzkeu, kadete batzuk bazetzeko horrea. Utsi egoan dio kadete balein bai, utsi bizka lasa jaten.
Bueno, nik nahiko galdera indizkiat, nahi denakin. Galderan bat botatzen badiozue. Galderek. Nazkatu zaitu da, no? Bai, aberitxentxoen barkatu. Bai. Mikrokin berda dituen, atzeti baita bate. Bai, bueno, lehenik eta hain eskerrik asko, oso interesantea. Azken aldin alturan entrenamentua aipatzen ari da desente, esate dute arriskoa dauzkala, ikusi dut esan duzu martxon inbarrazutela bat, okerrez banao, beste bat turrea ibida, beste bat turrea eta huelta tarte hortan. Zenbat lehenago egiten dira kontzentrazioiek, zenbat iraute dute, ze bilatzen da, ze arrisku daude, ez da egite? Bai, galdera ona. Arriskuik ez dauke, azkenen arrisku esan dut, arrisku dauke, arrisku errendimendun, baina osasun aldetik ez dago arriskuik. Gauza da, ez dakitakizun alturan igotzen nahi gehala, berestea joten da nahi gauzin edaki gehala. Presioa aldatzen joten da, atmosferakoa, orduan oxigenon erabilera gorputzen presio bidez funtzionatzen du birikatan, eta orduan nola ez presio gutxigo daun, oxigeno gutxigo sartzen da. Orduan gorputzeko oxigeno gutxigo daugenez, behar rendimentua bajua izaten da. Orduan gorputzen erantzuna izaten da, lehen EPO famosoa sortzen zana, kanpoti zana, baina barrukoa, eritoproteina barrukoa zehatzea, orduan ematie kopurua, globulo gorri kopurua igotzen da, orduan daun oxigenoa gehiago garraiatzen da, eta muskulota hobeto iristen da. Orduan, alturan lortzen du adaptazioi, eta gero bera gesten dienen, azkarrago joten die. Orduan, hori da pixkat pelikula. Baina bakoitzen mundu bada, persona bakoitzen mundu bada. Ikusi dana da, gutxinez adaptazio egiteko, 2 aste omar dala goran. 12 egun gutxinez, 8 egun oten bazea, gorputze hori, 10-11 egunetik aurrea hasten da, nahi garraz egiten dit, igual, juvenilek, prepatzean ihok altura, zenbatu da, 5 egun Pirineo, kalteako, porque gorputze gaurreneko hasten buelte ematen izugarrizko lana izaten dik, bakarrik alturai, metabolismoa disparatzen dik, eta berdine pasatzen dik, alturatik jetxitakon. Normalen jetxit eta urrungo une ondo juteaiz, eta urrungo 2-4 une gaizki, oso gaizki, parkean presio aldaketa bazeok, ambiente aldaketa bazeok, eta gorputze orduan esan dagoa. Normalen guk egiten duguna da 3 asteko konzentrazioak, eta beti helburu baino aste bete lehen hau jetxi. Orokorren, Beste galderaik. Leheno esan duzu 4 kilo ruedan presioa, nik pizka bizikletan bizten, eta nik leheno 8 kilo eta sartzen nuen, dagoen gutxigo sartzea eta 25 kintazen. 4 kilo profesional bat entzako oso gutxi zago. Hoi da... Hoi pari ruben nagoela izango da gehiago. Ez, urte guztin. Baina hoi da kubiertan arabera. Zuko 25 balin baukezu, ezin duzu 4 kilo sartu, destalona ingo zaizun. 28ekin 4,2, 30ekin 4. Orduan gauza zabalagoa gutxigo sartzen zaio. Ez mountain bike bati, ikustezu, 1,5, 1,8 ibiltzen die. Orduan da kubiertan zabaleran arabera. Jende guzti normalen 28ekin zikloturistak egin txunak gehiagit guztuta ematen du errueda. Bati hoi, ez naiz, ni ingenero esate dizu, hau errueda hau eta kubierta dau prestatuta bare hauetan juteko. Orduan, pixun arabera, baina normalen hoi, 4,1. Eta korrebe bakutzek bere edakitzik. Ingenero esateik. Zenbat ekipotan, bai. Guren Ibanek esateik. Hola, egiede geho beha nahi duna indikela, gu mekaniko esaten zau, honi hola, hola, eta geho, ebieiten baik pixka jetxilen die, aurretik atzea diferentzik, baina guren konfiantzaren esan dena prestatzea egin bezala. Normalen Ibanekin kriston konfiantza die, eta Ibanek esaten aurrea jutekor. Bai, kaixo. Bai. Eskerrik asko. Elkarrizketagatik. Galdera bat potenziometroari buruz, esan dezu entrenamentutan eta potentzia neurtzen dela, aparatuei buruz, abiadura eta indarra neurtzeko aparatorik pisua gehitzen diote txirrinduari, eta grabagailuak, grabatzeko beste zerbait beharko da. Lehenengo galdera hori, eta bigarrena zenbait denboraro, minuturo, segunduro hartzen dira datuak.
Bai, eskerrik asko. Bai, pisua igotzen due, baino gaur egun ez da ulertzen bizikleta potentziometro gabe, eta aparatu gabe, lehen esan dago 7 kilo horiek, 6-8 horiek, hoi barne daula haidie desarrollatzen. Hoi kenduta adibidez, gai izango ginen gesteko, baina ez zaioia inorri okurritzen. De hecho, Oen dela zenbat urteko, 3-4 urteko Vuelta a Espainian Giukartik fekin oixeintzun gabe jun, da danak erotuta zaula esaten zien. Da gaur egun teknologiaiko oi barne izan da aldan harinena zehatzen. Bigarren galdera zertzan? Zenbatero. Bai, normalen ertzio batea juten dio, segunduko datu bat ematen du. Osea, sobran izaten du datua. Ezkenengo galdera neon egin bizut, eta ja honekin ja amaiera emango diogu. Gero bukaeran hemen tortilla batzu jarriko ditugu, eta zerbait eateko, orduan nahi bai ezue galdera zuzenen egin gero, aukera izango dezue. Galdera ezkenengoa, hainbeste personan arten, eta esaten eganen buruk ze garrantzi daukan horra aguantatzeko, psikologok eta ze pixu dute zuen taldean? Ondie. Tamalez bakarra okeu, baina bakarroi oso ona da. Eta anekdota bezala, aurten estafakin gurekin imar dolana psikologo, osea, guri lagundu behar digu, eta gero berak txirrindulariei, aparte bideratzen ditu, beste dana beak ezin dolako egin, baina gugan imar do aurten lana, orduan asko notatzen da, eta gaurun oso normalizatu da ona da, txirrindulari gehienak, maila hartan psikologo baten laguntza izaten du. Ez, baizik eta errendimendu mejora bat bezala, zatik azkenen esan dagoa, azkenen exigentzia handie da urte guztin zehar, eta azkenen buru horiek landu behar die. Bi gauzatxo bukatzeko. Gaia interesatzen bazaizu ere, ordiz ingen duen beste bat mikrobiota eta kirolaren ingurukoa, gai oso interesgarria eta itzaldi oso politi izan zen, badezue YouTubeen daukazue. Gero esan dizuet, hemen tortilla dituzue hartzeko eta gero eskatu dizuet botua ere. Mesedez botua emantzazue zein gustatzen dizuen gehien eta atzeko kajan utzi zazue eta boligrafo guzten baituzu ere, asko zobe. Eskarrik asko eta txalo handi bat zen benetan saio politi.